eta Leizarraga da antitesia. Orduan, horti dator kontradizioa eta horti dator sintesia. Halako, irakurketak egiten ditu, baina batzutan bilatu egiten du aprapos eztabaida hori. Lourdes Irondorekin, edo Leterekin, edo Oteizarekin, eta ez da. Bueno, gauza batzuk pasa egingo ditut, beste Aresti ez da oso dotore gelditzen. Bart sobera ardo edan nuen Barrenkale Barrenako taferna, eta etxera eskero afaldu gabe joan nintzen ohera. Bueno, hori ere bazen, ez da. Baina, hemen daukagu maldan bera, lehen esan dizuet, egun honetan beira, idazkera bera ere, atxez da bat, egun honetan nire gogoak utzi nahi baitu mendia, maldan behera doa aguro ene gorputz biluzia. Ematen du gaur bertan idazia, 1959. Eta poemario luze bada, eta guztia estilo horretan, euskara horretan idazia ez da. Beraz, harrigarria da. Jose Azurmendik esaten zian, begira, nik berari enion aitortzen, baina esango dizut, Gabriel Aresti genioa zen. Eta gure doakabea eta benetan guretzak galera izugarria izan da 51 urterekin hiltzea ez da. Eta horretara abiatuko gara, hain justu ere, da hau ere kontatzea komeni da, jentea jakin desan. Gabriel Aresti gaixotu zen gaixotasun larri batez. Oraindik ere gaztea zela, nunbai gibela zeukan janda. Motivazioa, horren nahi sartuko, detaile medikuetan, baina egia da Aresti gizon bakartia sentitzen zela, lantegitan lan egiten zuen hainbat ordu, gero etxera etortzen zen, da goizaldeko orduetan gelditzen zen, bere alargunak Meli Estebanek kontatu digu, sarritan, olibeti batean klak, pianoa jotzen, ez da, pi, goizaldeko orduetan, da askotan auzokoek gero Meliri esaten zioten, ¿qué? Tu marido otra vez ha estado anoche tocando el piano, sí, a las 3 de la mañana, pla, da hola. Eta lagundu egiten zuen hori, berak aitortzen zuen Mari Brizar, zalako edari potenteak edaten zituela, pentsa zazu, ez da, gerra garaia bizi izan dako ume batek, gozea eta bar pasatu izan dakoa, eta gero gaztetan alako dieta, inspirazio dieta bazeukan, seguruen gibelak ezuen eskertu hori. Kontua da gaixotu egin zela, zirrosi larri bat zeukan, eta behin hori luzatu egiten zitzaion, dala ere zuen bajarik hartu nahi, emaztea eta 3 alaba zituen, eta behin Meli Estebane berak esan omen zion aizu, da zergaitik eskoaz mediku pribatu bat dago, fama handia daukana Bilbon, eta konsulta pribatura joan, da ia berak ze irtenbide ematen digun, hori ez da, basurtora joan da eta ez dute konpontzen zurea eta ea zer dion. Da joan ziren, Indautxo inguruan, konsulta pribatu batera, ondo ordainduta, eta hau gertatu zitzaien. Joan ziren Gabriel Aresti eta Meli Esteban, han itxaroten dalako batean, atera zen mediku, Aresti, pasar. Eta hartu, eta sí, lo que tienes es un hígado muy degradado y tal, pero no te preocupes, Yo tengo un amigo médico en París que tiene una clínica privada y eso lo opera y de maravilla. Claro, eta orduan Meli Estebanek Aresti isilik.
Nameli Estebanek diotzo, ja, pero eso será muy caro, eta. Da medikoa bere akatzaz konturatu. Ze gertatzen da, badago Aresti familia bat oso dirudura negurin. Gero batzuk PP-ko ordezkariak izan dira, Pilar Aresti eta gogoratuko duzue. Orduan medikoak ez zuen pentsatuko Aresti hura zela alako pobre bat ara zetorrena bere konsultara. Orduan pentsatu zuen Aresti familia aberatz horretakoa zela. Da presegoen gutun personal bat egiteko, bidali eta Parisen garantia guztiekin. Eso ahí lo operan de maravilla, ya verás. Da orduan konturatu zen, Meli Estebanek galdetu zionan, bueno, no te preocupes, aquí también se hace muy bien, mira, os voy a preparar un informe para Basurto y, claro, egin zuen txostena, joan zen Basurtora, operatu zuten, eta egun gutxitara hilda zegoen. 51 urterekin Gabriel Aresti. Hori ez da poema bat, baina zer pentsatu ematen du gaur egun ere. Gaur egun ere. Nacho de Feliperen emazte oiak, oraintzu hilda, Bego Prieto, ezagutu zituen azken momentuak, eta gero kontatuko dizuet, laster, amaitu ere egin beharko du, baina laster kontatuko dizuen nola izan ziren azken momentuan. Hain justu ere, noiz gelditzen den Aresti etorkizunik gabe. Gogoratu duzue lehen esandakoa. Arestirentzat bai poesian da bai personan etorkizuna zen garrantzitsua. Momentu batean sentitu zuen etorkizunik gabe gelditzen zela. Eta hori gero ikusiko dugu, baina lehenago gertatu zen, hori baino lehenago, medikoek esan zioten, bueno, lehenengo egin behar duzuna da, Bilbo hau utzi. Bilbo esen gaur bezain turistikoa. Bilbo industriala kutsadura ikaragarria zeukan, badakizue, gogoratzen duzuenok, eta gero trafikoa, estresa, Aresti bera goizaldeko orduetan altzatzen zen trena hartu eta Laudiora edo Eibarrera gero da lanera bueltatzen zen gaueko orduetan gero segi hor lanean etxean da bar, estres ikaragarri bat, esan zion, utzi hori hartu baja da joan zaitez herri lasai batera, Bilbotik kanpo. Baina baja nola hartuko du baja, da hori izan zuen, besteak beste Koldo Mitxelenaren laguntza. Eman zioten lan bat, hiztegi txipia egiten, gitararekin batera, eta gero Aresti bera bakarrik, eta horrekin ordaintzen zioten zertxo bai, ze etxean ez zegoen dirurik. Bere dirua besterik ez zegoen, ez da? Da hiru alaba eta bar. Eta orduan joan zen, eta erabaki zuten gure herrira etortzea, eara. Nik lehenago ezagutu nuen Deustuko Unibertsitatean, baina gero ikusi nuen ean agertzen. Eta eara etorri zen 1973an, han hartu zuten etxe txiki bat, da erosi zuten Bilbokoa saldu, eta han kokatu ziren, da bera jarraitu zuen lan egiten, besteak beste lehen Josanek aipatu duen Josepa Mendizabal Zaldibian. Luze emango luke orain aztertzeko, baina hau gertaera benetako bat izan zen, 1974an, eta komando batek jarri zuen bomba bat, eguzkiaren atea da Puerta del Sol. Hori zen torturaleku bat ikaragarria. Dalboan zegoen Rolando Kafeteria. Itxuraz, poliziak eta militarrak eta joaten omen ziren Rolando Kafeteriara. Ipini zuten bomba bat, lehertu zen hainbat hildako, eta horietako bakar bat usteo polizia zela, bestea ziren herritarrak. Orduan horrek egundoko eskandaloa
sortu zuen, eta poliziak berehala, polizia espainiarrak, atera zuen susmagarri baten argazkia, eta gainera dirua eskaini zuen haren berri emateagatik. Eta kontua da, hori errefusiatu bat zela, iparraldean bizi zen, lan egiten, da bera joan zen bere kabuz jendarmeriara, eta esan zuen, aizu, ni lanean nengoen egun horretan, mesedez zertifikatu hori, da nik ez daukadala, zer ikusirik Madrilekoarekin. Bueno, horrela salbatu zuen bere burua. Baina Madrileko hori, prentzan da, garai hartako prentza frankistan, pentsa zuen nolako oihartzuna izan zuen. Orduan, Arestik egin zuen poema bat, poema luzea da, nik gomendatzen dizuet. Ez Imanolen bertsioa, zeren esango dit zergatik musikalki ona da, baina ez da poema osoa. Ez da osoa. Eta orduan, hau gai delikatu honetan, Arestik ari fina darabil, eta irakurri behar da, eta interpretatu behar da osorik. Nik orain ez dizuet interpretazioa egin dugu klasean askotan, unibertsitatean, da oso interesgarria da. Prentzan ere bai, Inigo Astiz, kazetari bikainak egin zuen, nirekin batera interpretazio hori, da hor dago, nahi duenak, oso interesgarria da. Eta hor klabea da, frankismoaren violentzia batetik, eta erantzuna bestetik, eta horren ondorioak, eta bar. Ez du gehiago esango. Aresti berak askoz gehiago esan zuen. Ausartu zen, 74an poema hori ataratzen. Eta horrela amaitzen da. Herri kobarde, gutaz ari da, Euskaldunei buruz. Herri kobarde, hain balent, hau, bere libertateez erditzen da Santa Gurutze honetan, eguzkiaren ateko tortura lekutik. Josepa Mendizabal Zaldibian asko penatzen da. Da sinadura Eako Goikalean 1974. Santa Gurutze eguna da irailaren 14. Hor inguruan gertatu zen hau, eta prentzan agertu zen susmagarria Josepa Mendizabalen semea. Nik gero berarekin egon nintzen, da kontatu zian guztia, eta argitu zen hori guztia, ez da? Baina poeman Arestik hori lantzen du, eta hemen ere referentzia konkreto bat daukagu zentzu metaforikoa daukana. Santa Gurutzea da kalbarioaren simboloa, noski. Orduan, herri bat dago kalbario bat sufritzen ari dena. Eta sufrimendu horren barruan Arestik nabarmentzen du etaren amen sufrimendua. Dio, asko sufritzen du etaren ama batek, semeak hiltzen dizkiotenean, baina batez ere semeek hiltzen dutenean. Ulertzen da. Orduan Aresti dio, sufrimendu moral horrekin espulsio mina dator. Eta horregatik erditze mina, herri kobarde balentau bere libertatez erditzen da. Hor erditzearen metafora dago, eta larregi esaten ari naiz, metafora hori Azularren gerotik hartu zuen Arestik. Eta gero Sarrino Handiak ere erabili du. Zein da metafora? Bereziki gogorra egingo da emakumeentzako, baina Azularrek bere gero liburuan planteatzen duen arazoa da. Gero liburua da erreakzio bat, Biblia protestantea publikatu zutelako euskaraz, da katolikoek nahi zuten ere antzeko zerbait egin euskaraz. Azularri enkargoa eman, eta tesia da, pekatariak ez du damua gerorako utzi behar. Ze hori egiten baduta
bitartean hiltzen bada infernura joango da. Ez delako damutu eta ezaizkio bere pekatuak barkatu. Hori da tesia da oso ortodoxoa, Eliza Katolikoan. Baina metaforak erabiltzen ditu. Eta Azularrek metafora bat darabil oso indartsua, da sagarroiaren metafora. Zer da sagarroia? Kirrua, kirikinoa, edo trikua. Trikua guretzat. Trikua Gipuzkoan, kirikinoa Bizkaian, Araban ez dakit, trikua esango duzu. Eta iparraldean sagarroia. Da Azularrek dio, sagarroia erditzera doala. Kumearen arantzek min izugarria ematen diote. Emeari. Da orduan zer egiten du? Atzeratu eta atzeratu erditze unea. Baina zenbat eta gehiago atzeratu, kumea handiagoa da, arantzaka handiagoak eta mina izugarria. Da azkenean, literalki dio, sagarroi emea harri batez apoderatzen da, esan nahi du, harri bat hartzen du, da haren aurka handiagotu egiten du, irteera kumea sor dadin. Eta dio, metafora hori Arestik aplikatzen dio Euskal Herriari. Pentsa, hortik atera kontuak ze poema sakona den. Hori idazten duean, eta konturatzen da Aresti bere azken orena badatorrela. Hemen hartu dut hau, Azular bera aipatuz, Azular Sarako erretore izan zelako. Eta gaur egun Sara bizitatzen baduzue, aurkituko duzue Azularren oroikarria hau, baina baita ere, beti deigarria egin zait, kanpandorrean hau. Oren guziek dute gizona kolpatzen, azkenekoak du obirat igortzen. Halako filosofia Azularren garaikoa ez da. Eta Aresti konturatzen da ari dela hurbiltzen bere azken oren hartara. 40 urterekin, ean. Eta... barkatu eta esan. Apuntea. Gauzak ze kasualidadeak, Xabier Letek bere azken liburuan, azken liburuko azkeneko poema blokeak, ze izen buru du? Vulnerant omnes ultima necat. Ara, hori da, hori bera, hau euskaraz, begira ze polita. Hoike beti aserrean, beti bata besten atzetik. Filosofia berekoa ziren. Vulnerant omnes, Arestik lehenago ere... Hori ordulari askotan agertzen da, bai latinez, eta baino. Idea hau. Vulnerant omnes ultima necat. Guztiek zauritzen dute, baino azkenekoak hiltzen du. Hiltzen du, hori da. Hemen euskara eder batean dago Saran, han ikusiko duzue, basoaztere, hau oraintzu egindako argazkia da hor agertzen da, ez da. Boloetan beste gertaera dramatiko bat gertatu zen, Xabier Batarrita gaztea, Gasteiz aldetik zijoala, bere lantegitxo bat zeukan hemen Lube, motorrak, motozikletak egiten zituzten Lube, eta Gasteizen zeukan lantegia. Eta bere enpresario gazte bat zen, Arestiren lagun handia, bera eta lagun batzuk, eta ara non, gau partean, iuntze partean, Boloetan, Bilboko sarrera batean, Atzuriko sarrera ondoan, Boloetan, han Guardia Zibilek egundoko kontrola montatu zuten, eta hauen auto txikia hurbildu zenean, metraiatu, eta Batarrita gidaria hil egin zuten, da besteak zaurituta eraman ospitalera, baina Xabier Batarrita han bertan hilda gelditu zen. Arestik egin zion poema hau.
eta frankismoan gertatzen ziren alakoak. Gero gobernadore zibilak atera zuen nota bat, esanez, erratu egin zirela, beraiek uste zutela hor Madariaga parkatu, eta Benito del Valle, eta gerora eta sortu zuen taldea zegoela. Baina ari naiz esaten gerora, ze hau 71 zen, eta oraindik ez zen ezaguna, baina Guardia Zibilak ja prestatu ziren enboskada, hau da, sustraitik likidatzeko asmoz, ez da. Da hola egin zuten, gainera kotxea antzekoa omen zen, Madariaga gero alde zuen hori ikusita noski, eta, bueno, hor dago poema, baina, eta bigarren kasua da Ricardo Arregirena. Hau ere labur esango dut, uztailaren 10ean, 1979an, hemen golpe handi bat hartu zuen Gabriel Arestik, ze bere gazteen artean, zegoen Ricardo Arregi. Nor izan zen Ricardo Arregi? AEK, Euskalduntze alfabetatzeren sortzailea. Ez bakarrik sortzailea, teorikoa eta kasetaria zen, pentsalaria zen, militante, euskararen aldeko militante bat zen, oso askarra, oso argia. Eta ze gertatu zen, Arestik eman egin ziren argitaletzea bereiei, taldekoi, tartean Ramon Saizar Vitoria, Arantza Urreta Bizkaia, eta Ricardo Arregi bera, eta bar, eta orduan hauek bilera bat egin zuten, gizon honek oparitu egin digu argitaletzea, berak ezin duela bakarrik eraman, da bar, baina oparitu, eta hori zer, da berak ez daukat dirurik, eta arazo larria ditu, da zein dugu. Bueno, horietako batek zeukan Seat 850, uste zela horietako bat, eta hartu zuten kotxea, biren artean, Ramon Saizar Vitoria txofer, eta Ricardo Arregiko piloto, baseto zen Donostialdetik Bilbora, da istripu ikaragarri batean Ricardo Arregi hilda, bere gaztetasunean. Heldu zitzaion albistea Bilbora, eta gainerako kontatu zioten berarentzak kotxea sekartela, egundoko kolpe hartu zuen Arestik eta gainera kulpa sentimentu bat. Ez zeukan inolako kulparik, baina sentimentu hori, eta orduan poema ilun bat egin zuen. Orain hemen ikusten duzuena, Ricardo Arregirena, milaka den hartzeko baina hartu duzu hoberena. Bueno, poema luzea da, oso sentitua, baina zuentzako usten dut, ze amaierara agiatu behar naiz, orduagatik. Eta bai aipatu nahiko nuke, Arestiren jarraitzaile bezala, eta gainera gai hau hartu zuen, maiatza, nola poetak maiatzean den saio honen edo ziklo honen titulua, nahi nuen Kirmen Uribe, zergatik aukeratzen dut, Kirmenek askotan esan dit, berak aitortu behar diola asko Arestiri. Eta hori Bernardoa Atzagak ere esaten du, behin eta berriro. Eta Kirmenek nik ez dakit Arestiren motivazioz den, edo ez, baina egin zuen poema hau oso arestiarra esango nuke. Da ekarri dut, ikus dezazuen urtaroak eta hilabeteak ere, hau da, denporaren balorazio hori nola izan daiteken oso poetikoa batzutan. Hor daukazue testua eta entzun mesedez momentu batean Kirmen bera poema. Maiatza, utzi begietara begiratzen,
Nola zauden jakin nahi dut. Aipu bada, Rainer Fassbinder. orain hasten da. Begira, sartu da maiatza, zabaldu du bere betazal urdina portuan, erdu. Aspaldian ez dut zure berri izan ikarati zabiltza, umetan ito genituen katakume haiek bezala. Erdu eta egingo dugu berba betiko kontu ez, atsegin izatearen balioaz, zalantzekin moldatu beharraz, barruan ditugun zuloak, nola bete? Erdu, sentitu goiza aurpegian, goibel gaudenean dena iruditzen zaigu ospel, adoretsu gaudenean atzera, papurtu egiten da mundua. Deno gordetzen dugu betiko besteren alde ezkutu bat, dela sekretua, dela akatsa, dela keinua. Erdu eta larrutuko ditugu irabazleak, zubitik jauzi egin geure buruaz barre, isilik begiratuko diegu portuko garabiei, elkarrekin isilik egotea baita, adiskidetasunaren frogarik behinena. Erdu nirekin, herriz aldatu nahi dut, nire gorputza hau albo batera utzi eta maskor batean zurekin sartu, gure txikitasunarekin, mangolinoak bezala. Erdu, zure zain nago, duela urtebete etendako istorioa jarraituko dugu, ibai ondoko urkizuriek, ustai bat gehiago, ez balute bezala. Bueno, Kirmen Uribek merezi du txalo bat, eza. Bueno, hor ikusten da argi zuzenean edo zeharka Gabriel Aresti beraren eragina, ez da, denporen, urtaroen eta hilabeteen erabilera. Da, ja hurbiltzen ari gara amaierara, eta ara, non ean dagoela, Aresti ari da konturatzen etorkizuna amaitu egiten zaiola berari, eta idazten dio gutun hau, bueno, gutun hau baino gehiago, baina gutun bat Bernardo Atzagari. Eta gutun horretan horrela idazten du Arestik. Orain, ean nago, erretiraturik, medikuek ia reposo totala agindu didat eta, klaro, bizirik iraun nahi dut. Horregatik, oraingoz eta urria edo hasia arte, lanari utzi diot. Zer eginen dudan orduan ikusiko dut. Enegatik ez dit inporta, baina umeak oso gazte ditut. Sarrenak datorren urtean 13 beteko ditu. Eta etorkizun bat merezi dute. Gainera, guztiz argia dira, talentua dute. Eta bizitzean ondo jarri arte enuke faltatu nahi ukanen. Baina nik oraingoz ez dut hil behar. 74 zen, handik 8 hilabetera hil zen, Gabriel Aresti. Eta hemen daukagu berak Meliri esandakoa, eta Melik eta Bego Prietok oraintzu hilda, badakizue, Nacho de Feliperen emaztea, erizaina, han zegoen, Gabriel Arestiren ohe ondoan, eta horiek kontatuta hemen daukagu Arestiren azken momentuen narrazioa. Azkenik, 1975ko maiatzaren 27an egin zioten ebakuntza Basurtuko ospitalean, Bilbon. Ondoren okerrera egiten du. Meli ez da bere ondotik apartatzen, Allende pabelloian 7. gelan. Adizkide eta lagun minak ere inguruan ditu, baina bisita guztiak debekatzen dituzte medikuek, egoera larrira doalako. Meli alboan duela hilda, ekainaren 5ean, gorputz osoa minduta, baina burua argi. Meli Estebanek dio, ni maitatuz eta ni deituz hilda, bizi zenean bezala. Meli, luzatu izara, altzana zazu oetik, Meli,
eraman azazui ezarlekura, nortzuk etorri zaizki bizitan, ekaritzazu umeak, Meli, emaidazu eskua. Hilda Gabriel Aresti ekaineko egun batez, aitaren etxeak Bilbon dirau zutik. Eta amaiera moduan, hemen ekarri dizuet, Aresti berak bere ahotsez deklamatu zuen nire aitaren etxea. Hau Donostin, Gipuzkoa plazan egindako hitzaldi batean grabatua da, handik jaso genuen eta honekin amaituko genuke ondo ikusten baduzue. Nire aitaren etxea defendituko dut, otsoen kontra, zikatearen kontra, lukurreriaren kontra, justiziaren kontra, defenditu egingo dut nire aitaren etxea. Galduko ditut aziendak, soloak, pinudiak, galduko ditut korrituak, errentak, interesak, baina nire aitaren etxea defendituko dut. Armak kenduko dizkidate eta eskuarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Eskuak ebakiko dizkidate eta besoarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Besorik egabe, zorbaldik egabe, bularrik gabe utziko naute eta harimarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Ni hilgo nahi, nire harima galduko da, nire azkazia galduko da, baina nire aitaren etxea iraungo du zutik. Bukatu dut, jaun Andreak, ongi esanak parkatu eta gaizki esanak atakatu. Eskerrik asko. Zuren bakarrik nebezio etxaniz, San Martin da beste bat. Eskerrik asko, Carmelo. Aipamentxo bat, etziko emanaldiari buruz, ikuste duzu, maiatzaren 27an izan duzan Arestiren ebakuntza. Emanaldia izango da. Enkargoa jaso nuenean, lehenengo ideia izan duzan, Arestiren sintesi bat egitea, eta, ohartu nintzen hori oso zaila zala hori egitea, 2 urte pasa ditut, Aresti irakurtzen, interpretatzen, eta arekin gaur egun esaten den bezala empatizatzen, ez da erreza izan, inbesteko gatazka zituen eta borroka zituen jendeak, orduan, azkenean pentsatutakoa hori da ikusiko dana etzi, eta da pieza eszeniko bat. Eta hori zer da, ez da kontzertu bat bakarrik, ez da antzeslan bat, ez da musikal bat, baina guzti hori bada nola bat, bai? Eta aresti bat bakarrik ez, baina nagian 2 edo 3 aresti desberdin ikusiko dira eta entzungo dira. Kasu batzuetan, lehen esan dudan bezala, aurretik existitzen diren kantuak, horiei ere nola bat errekonozimentua, Arestirekin, eta Arestiren familiak eta lagunak sufritzu zutenak, horien artean ere musikari eta kantariak lehen aipatu ditut, Imanol, eta horiek ere eukiko dute bere errekonozimentua eta kantu batzuk beraz ezagunak, aurretik existitzen direnak izango dira, eta beste batzuk berez sortutakoak ikuskizunerako. Ikuskizunak 1 eta 40 minutu ditu, ez izutu, deskansotxo bat egiten diogu, baina zailago da. Hori baina motxagoa zaila da, Aresti. Bi eder izango dira, Beñategi Arte, tenorra, Bartzelonan bizidan bilbotarra, eta Amaia Azko, Hernaniarra, Madrilen antzerkia eta musika lantzen duen gazteak. Oso uniberso desberdinak, musikalki eta hotxarekin, eta hortaz baliatuz bango dugu
Akordoia ez dut joko, etzi, azken aldi honetan gutxiago jotzen dut akordoia, pianoekin izango naiz, eta horretik gaur ere nahi izan dut akordoia ekarri, gutxinez Karmelorekin pixka bat partekatzeko. Azken doinu bat eskeniko dizuegu, eta nola ez, Aresti Gasteizen Adela Arafar lorea, ez da? Saiatuko naiz letra. Aramaiokoa, ez da? Bai, Aramaigokoa. Adela Ibabe. Mondragoek hila deitzen da Arrasateko ikastolan zebilen, eta haurdun gelditu zen, erabaki zuen abortoa egin behar zuela, frankismoa zen, garaiaik oso latza ziren, egin zuen aborto klandestino bat lagundua, baina gaizki atera zen, da handik egun gutxitara hil zen. Baina horretarako pentsazazue ikastolan ere, Arrasateko ikastolan ere, egundoko istiluak izan ziren, eta orduan bere kide hurbilenek eta tartean Nacho de Felipek eta Gabriel Arestik erabaki zuten bere defentsan irtetea, hil ondoren ere bere ohorea eta bere eskubidea eta bere arriskua asumitzeko erabakia defendatu behar zela. Eta Nacho de Felipek eskatu zion Gabriel Arestiri egiko diogu poema bat eta kantu bihurtu. Da lehenengo bertsioa dakidanez Nacho bera kontatuta Nachok egin zuen, baina Nachok aitortu zidan. Begira, nire bertsioa, bertsio bat zen, baina noski Arestiri eskatu nionean laguntza atera zen poema zoragarri. Oso garratz, oso dramatikoa, baina oso eder hau. Eta Adela gure arabar lorea, hasten da hain justu ere arabarra zelako. Jaiotzaz Aramaiokoa. Eta horrekin amaitzen dugu Araban eta Gasteizen. Bai esan nahi nuen gauza bat, nik uste hemen ari batzuk, pista batzuk utzi ditugula, ez da, Josanek ere bai, polita gainera batzuk, eta zuen esku,
hortik tiraka egitea, zeren belaunaldi berrien konpromisoa ere behar da, eta beste batzuren konpromisoa beharrezkoa da. Honek jarraituko badu, ezta, Aresti nahi zuen bezala aitaren etxeak zutik, aitaren da amaren etxeak zutik jarraitu behar badu, konpromiso hori behar da. Eta lehen aipatu dut, 15. mendean Santellanako markesak 8. serranilla hori egiten duenean, ez da ausartzen neska gaztearekin hitz egiten, neska gazteak euskara egiten duelako, eta berak gaztelera, bera gaztelako erregearen zerbitzari edo morroia zen, jauntzo izateko, ez da, hola da. Eta hor egundoko borroka zegoen, 15. mendean da hortik aurrera ere, gaztelar kultura eta euskal kulturaren artean, eta noski azken urtetan zer esanik ez frankismoan, eta Franco hil ondoren ere martxoak 3 gazteik, zer kontatuko dizuet, ez da? Eta ondoren eta gaur egun ere borroka hori biziri dago. Baina borroka horretan Gasteizek nik uste posizioak irabazi dituela, nabarmen. Eta hori da zuen meritua, baina ez bakarrik zuena, euskaldun askorena. Da tartean badago mendeetako korronte bat, Oñati, Bergara, Arrasate, Gasteizekin lotura egiten duena. Eta nik horretaz nahiko nuke azpimarra egin eta errebindikatu. Modu naturalean eta elkartasun hori. Nik uste euskaldunok egin dezakegun akatzik larrienetako bada altura hauetan eta egoera honetan probintzianismoekin hastea. Eta hau damu dut, baina Bizkaian da Gipuzkoan, adibidez, Bizkaia eta Gipuzkoaren artean, dela atletia eta reala aitzaki, dela euskara bera erabilera bat edo beste aitzaki, gehiegitan hori lehertzen da, nik uste, ez da, Josan? Nik neuk aipatu dut. Eta hori da. Eta orduan eskari bat arabarrei da Gasteiztarri. Ez zaitezten mesedez erori, bizkaitarrok eta giputzok askotan erori garen akatz horretan. Eta Oñatiti datorrena, Arrasateti datorrena, Bergarati datorrena, bueno, eskuzabal hartu eta geure euskal kultura indartzeko balioko du zalantzarik gabe. Hori esan da Gabon eta